amaika dortzalarekin, Jokin Bizeaga, venga utzi goiari Jokin! Hori da, venga, hirurogeita hamabi dortzalarekin. Eta hor, peinotan eta Lusima taldeko, Estefilen ere ezik. Une honetan, lasterketa buruarekoa. Kilometroa osotu nahiak. Venga mutila, hori da. 214 dortzalarekin orain hor. Julen Aztu, uretatik aurreneko postuetan irten den gizonezkoa. Ibarri bailare atzek alderdi beste eskotiar bat, hor eskoitri bierren taldekoa, hor talde nabarmena izugarria. Hor ikusten ditugu besteak beste 157 dortzalarekin orain. Mikel Janez baitaren Zarauztarra talde hortan. Eta Adrian eta Gio, txaba bera jentzak, Adriana Kampoi, eutzi Adriana Adriatarra. Hor dugu Adriana Kampoi baitaren, eta Gio, gizonezko Gio Herrera, hori ikusten dugu baitaren taldea zabaltzen. Amandarritarrak ere, Zarauztarrak ere, hori ikusten dugu Zarauztarren artean. 6 minutu eta 25 segundu.